Barrokampus hau da, probet, 14-17 urte tarteko gaztiri eskenitxe dagoen ofertatxuet, euren instrumentue konpartitzeko beste jente bategaz, eta taldek sortzeko, edo bintzate formato hori lortzeko bide bat. Ideia da, jentie batu, lurraldera zabaldu eta komunien ipinik. Jentien asmoak eta egon ezin hori. Astebete, 6 egun, 5 gauegaz, monitorajigaz, jente profesionala euren arloan eurekaz eta doainik. Topeko dela babesa, esperientzi duen jentiena, badabilena joten Euskal Herri da, bai Euskal Herritik kanpo. Izango die Euskal Herri mailan batez be, dauzen, aktiboan dauzen taldietako partaidi. Okurri egun, ikusten genduen horre 14 urten dauela uneda bat hor nio ez dakizela bierda mundu jentiek instrumenturi heldu ez. Beste jente baten horren ipini, grupoak egin, ia ikesko baot, ia karrera moduen hartuko baot, horrek eusek apurbeta idin gatzen dire ez da. Eta ez da ezer baztertuko, importanti dena jakitxie, akademiz eta akademiko munduen jenti ez da diena, horreri emoti heldu leku bat. Aurkezteko bideo formulario bidez, zeure burue grabeu, zeu zer joten da aurkezten eta hori bidali. Horri alde bat egongo da eta horra igoko bidizuak eta gero epaimai batek erabakiko deuz, nortzu parte hartu, orduan bolan izango aukerak.